Baina zer gertatzen da asteazkenetan MU Telebistako erreportajearekin? UE Cinema Euskal Film Laburren 9. edizioa antolatu dute ikusentzunezko komunikazioa graduko 4. mailako ikasleek. Gainera aurten berezitasun batekin lehendabiziko aldiz, nazioartera ireki baita jaialdia. Batetik atzerriko zuzendari biren lanak erakutsi dira topaketan, bestetik masterclass bat eskaini da hain zuzen ere, Ben Sharrock eta Irune Gurtubai ikusentzunezko komunikazioko ikasleoiak eskainitakoa. We were talking about Picadero, which is currently in the cinemas at the moment. We premiered in San Sebastian Film Festival, and we've kind of been on the festival circuit, and it was just talking about the process behind that, and also kind of, I suppose, both of our journeys in filmmaking. Egia esan pelikula, bueno, indala zei bat hilabete estrenau zan, eta Ibanek ditu estenean esaten nahi aberretorriko garen, eta nik ikasitako universidadera, ba, purtxo bat arraroa egiten da. Gaina irakasle guztiak orle lengo hilaran ikusi dodaz, eta... Baskulinari Center zailak ere lan ugari bildu ditu batez ere Mondragon Unibertsitateko ikasleek aurkeztutakoak. Gure lana 180 gradu da, da, bueno, da... frustrata honezka bat, ba hori, ezin da bena bizkotxo bat, ondoen, beti, bueno, erre edo problema taukoz, da orduan, ba, irratizan entzuten da ben gauza batetik soluzio bat opaten saiatzen da. Publikoaren saria irabazi du Jon Campo ikasleak nahikoa eta soberan laburragatik. Epaimaiaren saria berriz, jaso du Jon Garatek Mentzi Txispaz sukaldean lanarekin. Azken honek gainera Mondragon Unibertsitateko fikziozko film labur honenaren saria ere jaso du. Nien espero hau, oitago ikerni espero. Da mundu esan zabaltzen nahi da, bueno, ondo esan marko ju. Ba, enula bat espero. Hasieran irabazi dugu Mentzi Txispazen bideoa, eta ja, gehatu nahi zera sinula sinistu, eta hortik 5 minutua esan dugu beste film laburra, ere bai, zurea, hemen ikaskidekin inuna ere bai irabazin deula, hasi que... Ba, posa eta posa. Oain arte ez dut dauki aukera UE Cinema etortzeko, hau izan da lehenengo aldia, eta ba, esperientzia oso ona. Aurreneko biegunetan aurkezle izan naiz, eta gaur azkeneko egunen sari banaketan ba, bizari eman ditut, ba, ikarria. Irati Elortondok aurkeztutako Amaren Izenean lanak irabazi du dokumental honenaren saria. Ikusleek ematen duten saria, bestalde, Ibai Iregik irabazi du Triangeluak laburrarekin. Lehiaketako sail ofizialeko sari nagusia irabazi du Aitor Gametxok bere bizitzetako bat lanarekin. Bertigo saria eta Ikusleen saria berriz Asier Salazarrek Dantzariak film laburrarekin. Bueno, hau izan da gure lehenengo lana, Gasteizko kolektiboa gara, amaterrak, ez daukagu diru askorik eta bueno, euskaraz egin dugu. Izan genuen ba, UE Cinemako ba, festivalan berri eta bueno, aprobatzeatik. Pues nada, pone un cuenta la historia de una chica que coge una caravana heredada de sus padres, aunque eso no se cuenta, y emprende un viaje al norte para encontrarse a sí misma, es como que va en búsqueda de su norte y por el camino se va encontrando gente que la ayuda. I said I will never talk about politics, deitzen da nere laburmetraia. Bada munduari begirada bat nere ikuspuntutikan, eta da, ba, bueno, pertsonaia ezagunak osatzen dute laburmetraia. Euren aktitudiak esan dezakegu ba, metaforikoa diala. Antolakuntzan ibili diren ikasleek aurre egin behar izan diote benetako zinema ekitaldi baten antolaketari. Lan handia izan da, baina dudabarik ondo pasatzeko uneak izan dituzte. Batez ere, topaketaren bukaeran.